Haupa denoi, de Prodigy izketan, eta, bueno, jarraituko dugu The Vanishing of Ethan Carterrekin, hemen utzi genuen, goratzen bazeate hemen Aitona erreta hil zen. Aitonak hemen Ethan Carter barua sartu zuen eta atea itxi zion, hau da, barruan gehatzeko. Eta Ethan Carterrekin zuen zen gasolina gota eta zuman. Eta, bueno, Aitona mateu hilintzela, baina Ethan Carter mateu, bentseten mateu, egon gela hau, etxela zein, ez? Egon gela hau, etxela erre. Natu ningo deu, vale. Ethan, wake up. Well, kid, you stopped it. It was horrible, but you stopped it. Paul Prospero? Are you... Vale, Paul Prospero, lehenko aldiz jolazen zen. I was late. Zate gutela nola izena. Too late. You're right. You were too late. Here. Again. I knew this story. And it was Ethan's as much as it was mine. And it wasn't finished. Not yet. Ara. Vale. Vale, etor ginen amendik. Tunel hortatik. Eta horrefintzau trampa bat, bai, trampa hori sustu hartu nuen lehenengo kapituluan. Gero zubia pasada genuen, eta era hemen, ez dakit zer da nau, pentsatzet, erraiak izango dira. Ez, hau zea da. Espaziuntziana eta jute ginena. Puente, presa, ja. Vale. Rampanain genuen, ez? Zati jartzeit. Baldera ikorrak emazera. Hauen zeite gaitu, area teleportatu deo. Trampanetik pasatu nintzen, ez? Rampa mentzio. Ja. Ez ni beste trampa bat. Hau ez. Nik susto hemen hartu nun. Era hor non daun soka. Hala, oin usten digu toki batetik bestea juten. Guzteko gauzak ez. Hale, hortaz hemen dauden trampa guztiak aktibatu behar ditu. Gero trampa ez akatzea. Seguru naho bat... Seguru naho bat eman janen gote. Eta kasi hau izan. Karra faltala emateu. Oin. Ez bat faltala. Hemendik etzen inor pasako, Dioa ze trampa pila.
Ai, va faltada. De Montreal no tenez. Hemen bat, hor bestea. Bat, balorratzeko bide hortatik. Gero amaitutakoa zeite. Areaino automatiko kitzeltzea, ez? Mapa harta. Ja, oinez bulta berbarea... Mosketa baten hori. Vale, oin guztiz beteko ala irutzez. Iritsi dira. Sabía, un anciano venía al bosque todos los días. Ez deletzen zeuek irakurri. Irudia. Historia. Ethan, I told you, you can't be here. But Gramp, I wrote something for you. That's real nice. Thank you. Just leave it. I'll read it later. Muerto en el incendio de una casa por Jeff Jones. De Red Creek Valley. Fue propiedad de Albert Van de Grief. El Carter de... El Carter izangoa izanen aitona. Bene. Ahora, el marido de Carter... Cerrado. Oso baina araño oinez junber naizela, Mosketa atingo bat. Izan dutarik. Eskaper gine, ez? Bai, oinez junbergot. Eta, bueno, asko sentitzet, baina mosketa inberkoet. Zon bidea dago, no, Eta hori baino lehenutik portalenean uste zerbait bat zehola iteko. Beraz. Zerun ez derrikortuko igula gauza guztiak indaukitzea amaierara iristeko, ez. Historioan amaierara iristeko. Eta, bueno, hantxe ikusiko gehan, eta, bueno, hantxe arte. Jo. Bueno, pixkat aurrera etorri naiz, eta etorri naiz eraikin honta. Ze hau ere mapan azaltzen zen, eta hau pasatu gabe zehola bezala azaltzea.
Gogoratzen naiz ateak azten zianean, urdinetatik pasatzen joan, eta askotan urdina, eta gorria pasatzen maezu bat, gorria azaltzen mazaizu, hasierera itzuntzen zaitula, ez? Pentsatza hori dala orden bat daula eta bat faiatu ezula. Beraz, saiatuko dugu hau egiten. Beti sartuko beha. Lehenko eskerrea joko dugu. Hala, ikusi zute ez? Bat gorria inditen. Gaizki. Gorria gaizki da. Beti sartze geha. Hortek jun eta zein dit. Kolore gorrea mandit. Mendik. Ona jonga. Gaizki egin. Joen. Betera itzuli behar da. Hasieratik azte. Hortaz. Bea. Eskuin. Agia, cambiar aukera ematen du. Vale. Portala irikitzen ditugu. Lerena ez dago aukeratzerik. Hau bai. Zentzai gezkien daula. Betik ez, gora jongo behar. Goiko atetik sartu. Vale, hortaz amen. Gora joko, Deu gauden tokia dau. Gatze egin dut. Hamendik, eski egin dut. Hortaz. Vale, lehenko portala da beste eraikina sartzeko. Hau, goitiko betik egin berdintzen. Egin deu. Hamendik entxein goet. Hau ez dut oso ondo ulertzen. Akaso garbia da eta zeuek ulertzen zute, ez? Baina nik ez dut oso ondo ulertzen. Tik. Gaizki. Irakurrengo dugu berriz. Bai, nunbait eraman bergaitu sartu ezin gehan. Zeure. Egin dut eta behar. Bueno, hau agazo igual mosketa bat egiten dut. A ber, ba. Asmatu dala ustet, eta inberdana da, asmatu behar dezu, hemen aukerak ematen dizkitzu, ez? Aukeratu behar dezu, zein dan
zuzena. Hau da. Nireak eta adibidez, amendik, beste eraikina jute mazea, hau da gola. Beraz, amendik pasaututuan gorria ez litzateka azaldu behar. Beira, atzera itzultzen, usten dit. Hortaz, hola jun behar naiz eta aukeratu behar ditut habitazio guztiak. Hortaz, hau ez da. Hemen hau zela ustet, bai? Hau ez da. Hau ez da, seguru. Hau ere ez? Hau esango nuke da. Ber, hemen. Hau ez da, porque etxearen bukara hor dauta. Zela izke. Hau ere bai, hau esango nuke. Vale, asmatu. Eta momentuz, ondo noa. Hemen behan zukaldeen mouko bat zegoen. Hau. Hau. Laure ondo. Ja, gutxi falta zaizkit, amaitzeko. Oh, gutxi, 3 ate. Zan arrezitea. Hau seguruz dala, porque behan dago. Haure ez, leheno jungeata. Eraz hau da. Vale, hortaz hau egita jungea, momentu txotan. Hau ez da, porque hau beheko partea da. Haure ez. Eraz hau da. Bai? Horrela ez da. Hau ez da, porque hor ikusteuna oin gauden habitazioa da. Eta hauxe izango azeurunez. Vale. Da. Hau. Vale. Hartaz bi hau etxe faltaia. Hemen da. Hau, usted? Eta azkena. Hau ez. Haure ez eta zango nuke. Hau da. Ez! Baiatu indet azkena. Berriro inberkoet. Eta bain da, nola da Montre ertetzen aiz amendik? Ez dago. Vale. Aukera ematen dit. Hau aukeratuet eta faiatuet. Hau izangoa? Beira, zezan dizuet habitazio sekretua tengo zala. Belea. Zenena bate dago. Why are you standing there? You spying? No? No, huh? What the hell's wrong with you exactly? Nothing. You need to stop leaving your stupid stories around. They're freaking everyone out.
Se me desvelan. Hemen alkola egiten naiz. Bale, daude. Nahiko historia polita zen, zeana. Manguana. Eta oain, ikusita daukenen zea. Nola da. Hame ritualana, beraz. Tokatzen dana izangoa. Kobara jun eta gure launai bisitaitea. Guazen bat bera. Iristeanean jarraituko dugu, mosketa txiki bat egingo dugu. Barkatu gaurko kapitulua mosketa ez beteta otea, baina ez dela kapitula izugarri luzatuko litzateke, eta bueno, nahiago bet gauza hauek askarrein eta ero denbora izatea. Bueno, ontxe ikusiko da, ontxe arte... Bueno, iristen nahi geha, gure launa mendik bildikoa. Eskoetok honen perez amateit. Seguru no berri susto hartu dut. Jakinda, Jakinda tipo horti da bila taman laizkela. Seguru berri susto amateit. La cosa del mal. Vale, aurrekoan egin un perimetroa hori, oain ingo dugu eskerbeko parte hau. Espero aurrekoan egin dituen gorputzai jaso nituenak gordeta otea, ez? Teorian gordeta, hombre. Joder, masira, zagatak. Joder. Betan. Hende sartuko eta nire aurran azalduko. Guztua jarriko nuke pantailan. Hola, indikadore bat, nire bihotzen, nire pultsua zenbatean dijoan. Hori azaltzen da. Haze barrea otako zinuzkete. Vale. Vale, hemen hau. Hortaz. Hemen dikaz. Hemen dikaz. Zumaten tipo. Baina hemen dikaz aldukoa. Vale, hemen da. Urran gorputz bat. Den azkar. Beira jolasa ez dala bildurrezko eta tentzio. Joder. Noge tentzioa gorputzean. Jo, joder.
Gaur hori rodeatzen naiz. Nik ez diote zarrein. Zinez alapakean farez. Ni bere lurran dauden kuadriak hoien. Naiz. Beste zer ez. Ia ikusi zuten ez. Joder. Zabil, tipo, toki bat baino horietan, porque horre argia bat zegoen. Askotan, pum! Momentuan agertzen da. Zarata bat entzun dut. Mapa ikustean nahet, porque ez dakit ideaike, un momentuan, separetan. Vale. Handik etorri nintzen? Hau behiratu behar dut. Mendiz dago arputzik, así que parte hori egin dut. Eta bainin beret. Aurra joan, eta ezkerra sartu. Eta aurrekoan bildu nituen gorputzak gordeta ea baia. Baina danak egin dauki beharko nituzke, ez? Hostia, puta. Zatan zuten. Desagertu inda, ezke jakintzazen muturren aurran sortu zaizuen. Korri, barra. Etzien gorde. Engoiko bultara inin berdet. Joder. Zara. Un tipo agarratzen mazaitu, berriro aziratik gaztea. Me mapa dago. Vale. Hortazengo bueltak goitik etorri, behitik eta berriz amendik joan. Porque beste guztia, esploratuta hau. Ze momentutan okurrutu zitzaion jolaz honen egilei, hau ideia hona zala. Vale, hemen hau. Hore behiratu inberdet. Hau behiratu berdet. Baina hemen esker. Nahi behiratu ere egin. Bale. Horretzen ezer.
Hortaz, jula izkeu amendik. Amen tipoa dago. Beti momentuetan hemen behiratukoet, eta hemen ez badago. Ba, guazen goiti gatu hostia. Ez dago zer, ez? Guazen hemen goitik. Eta ja, nere ustez, korpus danak jasota euskat. Rargiak zerbait arraro egin du. Guazen barrura. Macho. Vale, hortaz, bat bi, iru lau, bost. Bat bi, iru, lau, bost, sei. No me jodas. Bat falta zeitela. Vale. Beheko papelak ezaten zuen. Nonbaiten apuntatuta naukan. Mila papel dauzkat, baina. Nonbaiten apuntatuta naukan. Bueno. Horre saltzen da kodigoa. Lehenengoa G eta azkena M. Zela. Ekara, aurrekoan naukan duda zan. Epa, izait. Zer da? G hori zer da? Barru aldean da ona? O kanpo aldean da ona? Atxe aldean. Bueno, si dauzkau bost, bat atera laizkeu por descarte esaten. Eingo deu... Dakit, ba. Lehenengoa hau jarriko dugu, hemen G jarriko dugu. Eta azkena... Jarriko dugu. Vale. Hortaz, fijatu figura geometrikoa daudela. Lehenengoa triangulua izango da. Alde gutxien dauzkana, bai G izalaizke. Alde gehien dauzkana, azkena M izalaizke. Hortaz, triangulua horrengoa Z jarrekoet. Eta... haure, honek lau alde dauzka. Ez. Bale. Hor ikusten ikurra hau dela, bakoitzan alboan. Hortaz. Z eta karratua. Karratuan tokian Z jarri bat. Eta karratuan tokia da... hau. Hemen jun behar du... Z. Vale. Hortaz. Bai, triangeluan, ondo, G jarri deu. Borobilan Z-ak baita. Vale? Figura hontan E. Eta bestean... Isa berri. Alago. Vale. Hemen. Hau. Eta hemen esan dugu. E forma una. Hau. Azkena M zen, ez?
Bale, eta zeatik ez du funtzionatzen honek. Triangeloan dago, triangeloan. Figura hontan dago letra hau, bale? Ez, gorakako triangeloan da. Bez, beira, hau triangeloa da, beraka beira, eta da triangeloa goraka beira. Gea goian da, bale. Eta B-an da M. Bale. Mesez, ja, hemendik gertatzen, tipo horrek. Hartze tentzio puta bat, Ai. Dios. Coño. Hace hostia cuando me dicen hola garro. Mugitu laizket. Ni beira. Konturatzen? I told you to stay out. God damn it. Look, it's dangerous in here. I'll read your story later. Okay? And, please don't tell your mother I'm in here. All right? Okay, now, you go. Get back home. Beira, leheno irakurri deu trampan tokian. Trampan tokian irakurri deu. Etxe arrezela, aitonak esan zula, amona hiltzela, eta etxe arrezela amona zigarroakino lo hartu zulako. Eta izanek kontatzen digun bezala da gasolina zerrezela, baina gu bereko aigealetzen, hasike. Aitonak berekoek kontatzen maio, eta gero ikusi dugu aitona hiliten zala, beraz, ez dakit ze pentsatu. Gero bestea, zean kasua. Magoan, aurrekoa indetena etxea. Hor magoan, ez dakit zea sartu geha, bueno, azken finean etzan magoan logela bat. Azkenean zan zea bat. Alkola destilatzeko ilegalki. Eta oain hemen mina atako ez dakit zer. Eta azkenean zer eta izanei esaten dio anaiak, hemen 3 papel daude, letu eta saldukoet, gero zena ez. Bau, letu dugu. Gente así. Baratzea maldagoen.
dauka sentsazioa hemen gauza normala gertatu zienak, hau da, benetan gertatu izkenak, etxe batek zu hartu zigarro bateatik, alkohol ilegala otea, Ethan Carter beha izala pelikula batzu montatzen kristonak. Sentsazio hori haukat, ez? Ez dakit. Iruten zait, jolasa hondik ez dut amaitu, baina ez da izatik on iritzi aldatuit, gertatu eanakin, eta esango nuke Ethan Carterren paranoia umea da. Umetako paranoia puta batet aigala ikusten. Eta hemen gertatu zen azila, gauzen normala, etxe bat errezen, zigarro bat edatiri, hor etxeun laboratorio ez magiko eta zeaik, segon zoik zea bat. Destilleria bat. Arran hona da, ordea, gorputzak hiltzen da topatzen egela. Hori, ez dakit, pieza atzu irutze zaiten enkajatzen dutela, baina gero beste toki batea matitut eta ez dube enkajatzen, ez? Eta beno, hemen utziko deu, urrengoan ja Banden Cliff etxean egongo naiz, mapan aurrean. Eta, ze geratzen zaigun, niaki ala ez da zer geratzen. Mapan bentzet hau etxea eta trampana falta ziren, eta ja bukana zeituan berdu, Asko ez du falta behar. Eta beno, espero zuen goztua izan dela, komentatu behan, eta ale, urren arte.